Eta iaz gara konturatu, baina hilabete berria estreinatu dugu, eta hilabete berriarekin aldaketak egon dira. Aldaketak eta gauzatxo berriak urrengo asteetan ikusiko ditugunak haien artean. Brexita azkenik gertatu da, hau da ofizialki erresuma batua Europar Batasunetik kanpo dago. Esango genuke instituzioetatik beste gauza guztitan ez delako ezer gertatu, baina bi aste ja daramatzagu honekin, beraz ikusi duzue egoera ez dela gehiegi aldatu kontu hauetan. Borja justo oraintxe bertan esan didan bezala, gure azken programa otsaiarekin bat agertu zen, beraz, hori ja hor gertatu da, hor geratu da, eta orain tokatzen zaiguna da beste hilabete erdi guztia komentatzea, beste bi aste hauek komentatzea, koronavirusa aparte baita ere aktualitatean egon denez, sarean zearen ere bere tartetxoa izango duelako, Mobile World Congressari buruz hitz egiten. Nabaritu duzuenez baita ere gure edizio hau 280 da, 10 programa geratzen zizkigu 300. Ediziora arte, eta ospakizuna prestatzen hasteko gauzatxoak egingo ditugu programa honetan, teknologiari buruz den programa, sarean zehar, orain hasten dena. Sarean zearen parte hartu nahi duzu? Gure berriak iruzkin du? Ekitaldi bat kontatu? Gure hankasartzeak kritikatu? Erantzuna positiboa bada, bidali ezazu email bat, info@sareanzehar.eus. Gure WhatsAppa 688-688-00-bederatzi da. Telegram ere daukagu, 688-688-00-bederatzi. Gure Twitter eta Facebookeko profiletan idatzi dezakezu ere. Eta ez ahaztu gure asteko agenda. Informazio guztia sareanzehar.eus webgunean. Zuen mezuak itxaroten ari ditugu. Bai? Bai. Eta beti bezala teknologiari buruz hitz egiteko egingo dugun atal nagusia berrien atala izango da, eta berrien atalari hasiera emateko Borja Arbosa agurtu behar dugu. Arratsaldeon, Borja. Argur, Iñigo. Argur orain ez, lehenengo kaixo. Arratsaldeon, ongi etorria. Depende non zauden, agian esan duzu agur aloha bezala, agurtuko dugu aloha Hawaien esaten duten bezala, esateko kaixo eta agur balio duela. Bai, kuriosa da, gu baita ere agurtzea. Euskeran agurtzen dugula norbait jasotzerakoan, baina baita ere joaten denean agurtzen dugu, orduan kuriosa da azkenean erreferentzia horiek ikustea hizkuntza askotan. Horretaz aparte, lehen komentatu danez, txartu gara ja beste atxerako kontaketa batean. Bai. Duela
6 urteia egin genuen bezelakoa, bueno, hobeto egingo dugu gaur alde honetan, baina bai, 10 saio geratzen zaizkigu, 300 saiora heltzeko, eta zerbait gertatuko da, gauzak gertatuko dira. Esklusibak emango dituzu? Nik ez daukat esklusiba, ni egia esan da, begira. Programazio berezia... Agian programa berezi bat egin dezakegu. Entzulentzat opariak. Ez daukago horrekonturik horretarako, barka iguzue. Orduan niretzako soldata ez da etorriko ere? Bai, soldata bikoiztuko dizugu. Baina horiek ez du balio. Txero biderbi, txero. Bueno, egia esan da, begira, anekdota bezala, aste honetan, Urkulluk hauteskundeak aurreratu, orokorrean esan du urrengo apirilan izango direla, eta Telegrameko talde batzutan hori komentatzen, bazegoen pertsona bat informazio hori aurreratu zuela, eta ni geratu nintzen en plan, nola dakizu, ose kontaktu dauzkazuzuk, osea, ni ez dauken kontakturik inon ere ez. Informazio iturriak ondo esan da... Bai, baina ni ez daukat iturriak ez naiz esertaz etzen inoz, hau oso ondo doa, orduan. Bueno, oiek dira nire. Euskal Teleko esklusiba batzuk atera genituen, ez da? Bueno, esklusibak ez, haiekin hitz egitera joan ginen, Koldo Unanuerekin, eta Koldo Unanue bere ikuspuntua ere eman segun, beraz, bueno. Por cierto, Euskalteli buruz hitz egiten, orain gogoratu dut, Euskaltel prentsaoar bat bidali digula, emakumeen zientzean, emakumeen zientzearen egunan, aste honetan izan dela, ezta? Aste honetan izan dela, otsailaren 11an izan dela, eta beste datu batzuen artean haiek komentatzen zuten haien organizazioan emakumeen artean erena, teknologiari buruzko formakuntza espezifikoa eta lana formakuntza espezifikoa daukatuela, eta lan hori egiten ari dutela. Beraz, hori datu bat aipatzearen orain gogoratzen dudana, beste. Aprobetxatuko dugu. Bai, hori da. Bueno, zerekin hasi nahi duzu berri natalau? Zer daukagu, aste honetan zer daukagun menuan? Aste honetan gure plater nagusia edo lehenengo platera nahi baduzu, izan daiteke Mobile World Congressaren artean agertu den krisialdi oso potolo hau, non ekitaldia hor bertan bera usteko posibilitatean arriskua egonda, zeren eta hainbat konpainia 15 baino gehiago lista bat egin dezakegu zenbat konpainia esan duten ja koronavirusa dela eta arriskua eta krisialdia eta munduko osasuna babesarako organizazioa erakundeak esan dut mandituen abiso guztiet dela eta ez dakit zer ikusi daukan Bartzelonarekin, baina ez dira Bartzelonara jungo. Ni oso kritiko izango naiz, gero nahi baduzu txantxa egitea eta bar egiten dugu, baina ni oso kritikoa izango naiz kontu hauekin, kenean hemen batetik osasun publikoko arazo bat daukagulako, eta bestetik komunikazio arazo oso larria daukagulako. Zergatik, azkenean, bai koronavirusa kontu larri bat dela, azkenean pandemia guztiak kezkatzekoak dira, eta gainera nazioarteko osasun elkarteak esan badu kezkatzekoa dela, kaso egin behar diegu, baina uste dut alerta eta alarma gehiegi egon dela azken asteetan kontu honekin gauza ez hain larri baterako. Hau da, larria bada, baina hain larria,
hainbeste hildako goten dauzkagu mailaren gainean. Nionelako gauzak ikustean, teleberrietan eta prentsa, ezin dut dejabiak alde batera utzi. Oda, zer etortzen zain ere gripea. Eta gripea, baino lehenago, seguruenik, egon zen, bestelako goratzen dut... Gripe A. Bai. Espazioarekin. Ez que niri burura... Gripe A. 2010 garren urtean uste dut, etorri zela zenolako kristongo baita ere alerta, alarma edo ez daki zer, eta, 2010, beratzi ez du goratzen hor ondo kokatzen... 2009 eta 2010 krisialdia, baina nigo goratzen dut ja espazio guztietan jarri zituztela ez dakizen bat hilabetetan gel hidroalkoliko horiek bainu publikoetan eta ni unibertsitatean adibidez jarri zuten eta hor ja geratu ziren dispentsadore horiek ez dakiz esertarako edo xaboia jartzeko ja hori pasata gero, baina eske zait benetan eta uste dut epidemia horrekin gertatu zen berdina, normalean hor gripe hori zeukan jendea, gripe normala zeukan jende berdina da eta ezin dugu alde batera utzi gripe normala baita ere jendea hiltzen duela. Hori da niretzat kontu importantea. Hau da, aipatu duzu gripe A, baina niri burua etorri zaidan lehenengo kontua izan da gripea, urteroko gripea. Urteroko gripea urtero, valga la redundancia, eramaten ditu 650.000 pertsona mundu osoan. 650.000. Kasu honetan, beste datu batzuk mailaren gainean jartzearren, gripe A zuepatzen zenuena, igon ziren 18.300 hildako. Osea, imagina ze tamaina. Eta orain daukagun koronavirus, uste dut, datua bilatu behar dut egia esan da, ez neukalako aurrean datua, baina oso, hauekin konparatuta, oso gutxi izan dira. Bilatuko dut, segun, dutxo bat, hortik daukadala, hildako izan dira, a ver... Bai. Programa bat bezala egin dezakegu, Grand Prixen patata beroa. Zortxireo, gehiago, zeireo, gutxago. 1000 izan dira, 1000 pizka gehiago izango dira, baina 1000 baino... 1000 txinan, hori hemen zortxi bezalako izango dira, ez? Zortxi 6 pertsona hiltzen badira, berzen bezala. Perspektiba hori jartzen eskenean hau atera da Wuhaneko probintziatik hor 11 milioi pertsona bizi dira eta 11 milioien artean 1000 hildako egon dira. Larria da? Bada. Hain larria? Ez dut uste. Eta komunikabideetan jarraitzeko minutuz minutu eta segundu non agertzen den kasu bat, non agertzen den urrengo hildakoa eta bar. Hori ja, niretzat, ardura falta oso handia izan da. Kontatzea, bai, baina larritasun puntu hori ematea ez. Hortik aurrera, edo horretaz aparte, Mobile World Congressari buruz enpresek ez badute inor eraman nahi hori dela eta, azkenean, hemen kasu hau, koronavirusaren kasua, gripe A bezelakoa da. Gutxo gara bera, baina... Transmisio oso erreza dauka, baina ez da oso larria. Ez da bereziki larria. Gripe normal bat, larriagoa da, eta osasuntzu basaude, orokorrean, zaizu ezer pasako. Ez basaude oso osasuntzu, pneumonia batean transformatuko da, eta hor ja, gauzatxo larri gehiago izango ditugu. Baina, printzipioz ez da oso larria. Eta Mobile World Congressera bueltatu, ekitaldiak antzelatu nahi badute edo
enpresak ez joan edo dena dakoa. Bueno, badirudi ez dutela esertarako balio izan, GSMA, Mobile World Congresserako enpresa antolatzaileak, arriskua gutxitzeko bultzatutako neurriak. Hala nola, Hubei probintzian egon diren guztiei sarrera debekatzea, edo bertaratutako guztien temperatura etengabe kontrolatzea, besteak beste. Baina horrekin ez dute asko lortu. Erakunde kongresuaren inguruan ilarak izten jarraitzen duen arren eta segurtasuna bermatzeko enpresa antolatzaileekin lankidetza planak iragarri arren, koronabirusen beldurra hotelen sektoreraino baita ere zabaldu ditu ekitaldearen itzalak. Joku bat egin dezakegu. Orain txorraden momentua sartuko gara. Joku bat egin dezakegu. A ver. Zenbat enpresa aipatu dituzu? Este dut ya amabos baino gehiago listatxo bat egin dezakegu. Bai. Listatxo bat egin dezakegu listatxoa, hau da, zerrenda egingo dugu. No egingo dugu zerrenda hau. Zugo goratzen duzu, uste dut izan zela gaur datuekin oso gaizki. Begiratu behar duzu, programa bukatzen da eta oraindik ez dakigu. 5. denboraldian promo bat egin genuen 1, 2, 3 programa parodiatzen eta bueno, hor gauzatxoak jarri genituen. Horrelako zerbait egin nahi duzu, 20 sentimoren truke. Egizuzu aurkezlearena. Eta orain, 20 sentimoren truke, esaidazu Inigo, zenbat enpresa hor bertan bera utzi dute, beren partizipazioa, urrengo Mobile Congressean. Nvidia. Nvidia? Sony. Hemen Espainiakoa zela Docomo Japoniarra LG Ericsson Alejandra Amazon Segeiago Microsoft Es. Oh, vaya. Konfunditu nahi segeiago geneuken. Microsoft egingo zuen Windows Phone anuntziatu. Oh, claro, es que konfunditu nahi. Microsoft. Claro, es que Microsoft jungo da, baina ez da zertarako balio. Es que txotxoloni. Bueno, desertarako balio. Bueno, bere gauzatxoak izango du, baina ez cloud zerbitzuak eta hori guztia, bai. Bueno, joan den astelenean Bartzelonako Gremi d'Hotels jakinarazi zuen bertan bera utzi dituela hotel erreserbak. Bai, baina enpresei buruz zenbat gehiago geneuzkan. Zenbat gehiago, lista guztia nahi duzu? Bai. Aipatu ez dituzunak, aipa dezakegu, aterako ditut datuak. LG esan duzu, Ericsson, Nvidia, Amazon, Sony, Docomo, Umidigi, aunque agian ez duz... Ubizet? Ulefon. Uleke? Gigaset. Bai, hauek Siemenseko parte ziren eta telefono finkoa. Telnet, Espainiakoa hori da. Telnet. Vivo, bai. Telefonak egiten ditu baita. Intel ez dakit aipatu duzun. Ez dut aipatu. Intel baita ere. Eta ZT stand izango duela, baina prentzarako harrak eta horrelako gauzak ez dituela egingo. Aldrebes. Prentzarako aurkezpena. Bai, aurkezpena barkatu oso harrak. Prentzarako harrak txiratik egin aldituzte baita. Eta TCL baita ere keynotea kantzelatu, baina bestelako aktibitateak mantendu. TCL ez baduzu ezagutzen gaur egun batez ere dekodetxeleak eta telebistak egiten dituzte. Alcatelen fabrikatzailea. Bai, Alcatelen fabrikatzailea bada. Bueno, hori izango da gertatzen bada,
Mobile World Congressa, gainera beste gauza bat daukagulako eskuen artean. Programa hau grabatzen ari dugun momentuan, momentuz, GSMA, GSM elkarteak ez du iragarri ekitaldia bertan bera utziko duen edo ez, espero dut pertsonalki ezetz, baina bueno, jakingo dute. Depende noiz entzuten ari zareten podcast hau, baina gu baino gehiago jakingo duzu. Bai, baliteke gu baino gehiago jakite, hori egia da. Eta bi aste barru agian agertzen gara esan, bueno, eske ez daukagu Mobile World Congress. Baina bueno, horretaz aparte, hori izango da Mobile World Congress, gertatzen bada deskafinatua. Eta bueno, beste ekitaldi ez, barkatu, beste kontu importante batzuei buruz itxengo dugu, baina ez gara oso urrun joango, de hecho, ez gara erresumera batura joango. Hemen redoble bat falta zitzen. No, bueno, berdin da, dena den Europar Batasunan berria. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Bueno, ni kasu honetan esango diot Europar Batasunaren zaharra. Berria ez delako bere momentuan baita ere Europar Batasuna saiatu zelako martxan jartzen ekimen hau eta Bueno, 10 urte baino gehiago egia da iraunduen eztabaida baten ondoren Europarlo Parlamentuak azkenean bozkatu du 582tik berrogeira bitarteko garaipen zapaltzailearekin tamaino txiki edo ertaineko telefono eta gailu mugikor guztietzat karga estandarreko irtenbide bat sortzearen alde. Bueno, hori ja kontatu genuen, dela programa batzuk horrelako proiektua bukatzeko zorian zegoela. Baina, bozkatzeko zegoen, eta azkenean, ikusi alduzun bezala, bozkapena izan da oso mayoritario. Por cierto, bueno, bozkatketa egon da, erresuma batua parte hartu zuen, bozkapen honetan. Aste honetan izan dela uste dut, orduan ja hori izan bada. Barkatu, ez du parte hartu, orduan, bueno, betikoa, aztertu. Europar Batasunak di urtero 50 milioi tona metriko sabor elektroniko baino gehiago sortzen direla mundu osoan, eta 2016an Europarrak izan zutela sabor horren 12,3 tona ingururen ardura. Eta horrela gainera pertsona bakoitzeko batez bestekoa 16 kilotik gorakoa da. Eta 100 bat zaborretara botatzen diren zamanketari dagokie. Orduan, karga egokigailu estandar bat sortzeko bere planaren alde bozkatu. Badu ere, legegilek ez dute erabaki zehazki zein forma izango duen. Uztailerako esarritako jarraibide berriak izatea espero dute. Baina lehenengo pausu bat eman dute. Dena den, ahots asko entzun ditugu honen honen alde eta kontra alde uste dut. Batez ere, kontra dagoena Apple kargagailu komun bat sortzearen aurkako argudioak eman zituen eta esan zuen fabrikatzailea kargagailu bakar bat erabiltzera beharrezkoak berrikuntza geldiraziko lukela eta egia esan hondakin elektronikoak areagotu lituzkela epelaburrera behintzat. Orduan erregulazio berrietara egokitzera behartuak izango liratekelako horrela esan da, egia da, epelaburrera hondakin elektroniko gehiago egin dituzte. Hori ez da errealitate bat, hau da, Appleko produktuak bakarrik badituzu, baina marka askotako produktuak badituzu eta gutxika, 2 urtetan behin edo 3 urtetan behin, zuen mugikorra aldatzen joaten basoaz, azkenean 4-5 urtetan kargagailu bat izango duzu unibertsala eta jazta. Hori, epe ertainen. Dena den, ni gomendatuko diot
Europar Batasunari, Appleko kasuan, Don Quixotek esaten zuena. Zu gogoratzen duzu, ze erantzuten zuen, edo ze erantzun daukan Don Quixote kritiken alde. Erraldoiak daudela? Gainera, eskuinekoek asko erabiltzen dute esaldi hau. Esaten dute, ladran Sancho, luego cabalgamos. Hau da, Apple zerbait kritikatzen badu, hori normalean esan nahi du, kontsumitzailearen txat, ona edo onuragarria izango dela. Bueno, izan daiteke. Printzipioz. Beste kezka bat da, alaudi berriak Apple behartu lezakela konpainiak iPhonean erabiltzen duen Lightning konektorea eta haren iPad batzuk gainetik kentzera. Halere, bariteke hori ala beharrez ez esatea kasua, izan ere badirudi Europar Batasuna nagusiki karga estandarreko egokila gailua bat sortzean zentratzen dela. Gailuek kargarako portu espezifiko bat erabiltzea behartu beharrean. Dena den, gainera, Europar Batasunak badakigu gutxi gora bera nola egiten dituen gauzak egokitzapen periodo bat egon. Bai, epe bat jarriko diote eta esan dugun bezala gainera ustailerako itxaron beharko dugu. Ustailerako kargagailu hori edo estandar hori zein izango den erabakitzeko eta nola egokitu eta zein epe eta hori guztia. Hori izango da kontua. Agian urrengo iPadean ez dute suposatzen dugu USB-C izango dela. USB-C hori jarri behar, baina 2 urte barru, bai, eta horrekin ja, azkenean, bueno, epe horiek, baita ere gutxi gora bera, sektorearen epeak dira, orduan. En fin, Apple... Bere presioa egiten du, baina ez dauka arrazoirik orokorrean. Hori da. Ikusten nahi dut, por cierto, gaiaz aldatu, zer? Gidoiaren azken puntuan, bai? Windows azpiari buruz berri bat jarri dugula, bai. Ez dut ulertzen erize gertatu den Windows azpiarekin. Besedes, alda zaitezte Windows 10. Besedes, zuen segurtasuna dela eta alda zaitezte Windows 10. A ber, gogoratzen duzu azken programan kontatu genuela, bueno, azken programan kontatu genuela Windows azpiaren EPEA ja bukatu zela, egunerak eta berriak ez zirela egongo, Windows ja 10 egin behar genuela migrazioa, eta ja Windows zazpia bertan bera utziko zutela, baina azken programan kontatu genuen nola azkenengo eta beste egunerapen bat egin behar zuten akats bat konpontzeko. Ba, ez da azkenengo akatsa izan, baizik eta lehena barkatu pantaila beltzeko ondoarena izan zen, erabiltzaileak zeukaten pantaila ondoa ezabatu eta ondoko argazkia aldatzea eragozten ziena, eta beste azkenean Microsoften konpondu zuen, baina orain beste arazotsuago bat konpontzeko lan egin beharko du. Ezin dira pantailak, ordenagailua itzali. Oh, baina, etxin dugu ordenagailua itzali. Baina, segertatzen zaigu, atxatxai. Ba bai, akatz hau esaten du, bueno, Windows azpiren erabiltzailea zure ordenagailua itzaltzea ematen diozunean, mesua esaten du ez daukazula baimenik ordenagailua itzaltzeko. Bueno. Eta zupentzatu duzu, eta nork eman behar dit baimena? Iberdrola? Zure administradorea, baina Bill Gates? Baina nire etxean era administradorea, zure administradorea. Horrela da. Bart Simpson bezala, orain kontrolatzen dugu emisioa. Bai, horrela da. Gainera, bueno, momentuz nire zait gertatu, baina ni orain lan egiten dudan organizazioan edo badaude ordenagailuak Windows azpiarekin. Espero dut urrengo astean jasotzea dei bat ez norbaitena esan ez. Eske Windows azpia daukat ez didaten migrazioa egin eta ezin dut nire ordenagailua itzali. Zuen pasaitz arreta teknikoan administrazioko pasaitza daukagu, zuen pasaitza behar dut. Bueno, imaginatzen duzu. Ba, zuen kasua bada emango ditugu hainbat gomendio zibersegurtasunerako aditu batzuen arabera, akatza Windows 10 bueno,
pasatu. Ez bada posible, ezin liteke, gertatzen bazaizue. Ez bada posible. Akatsa erabiltzaile kontuen kontrolarekin edo administratzaile kontuarekin baimenen arazoekin lotuta egon daiteke. Horregatik, balizko irtenbide bat administratzaile kontu berri bat sortzea da, horretan logeatzea, eta gero zuera itzultzea. Hori dela eta baimenak berrezartzen ari direla dirudi, eta dena normaltasunez funtzionatzen ari da berriro. Edo behintzak, urrengo berra biaraztean arte prozesura berriro egin behar baita ordenagailua itzali nahi den bakoitzean. Bueno. Hala, beste irtenbide bat uste duzu Inigo, adian gehiago jakingo duzula, nola egin hau, gpedit.msc-era jutea da, talde lokaleko zuzentauraren editorea, eta hortara taldearen konfigurazioa, eta hor Windowsen konfigurazioa, eta hor segurtasun konfigurazioa, eta hor tokiko zuzentarauak, eta hor segurtasun aukerak, eta hor barruan erabiltzaile kontuen kontrola administratzailearen onarpen modua aktibetzea. Eta hor aukera hoi sakatzen duzu, eta ez egotearen kasuan gaitzen dugu. Vale, leio horretara sartzeko inicio botoia sakatzen diogu Windowseko botoia eta idatzi Borja esan duena ez du gogoratu. Bueno, dena den Microsoft terminalera jun berzara? gpedit.msc? Ez, Windowseko botoia sakatuz idazten dugu gpedit.msc eta hemen agertzen documento de la consola común. Batzutan dokumentu hori agertuko la consola zegu. Ez da terminala edo beste gauza bada? Ez, eta gero aplikazio bat agertzen da. Begira, hemen agertzen da talde lokalaren direktiben editorea. Dena den, Microsoft ez du partxe bat aterako netarako? Imaginatzen du baietz. Baina oraindik ez. Imaginatzen du baietz. Bueno. Windows amarrera pasatzea. Bai. Gomendio nagusia Windows amarrera pasatzea da. Hori da baita ere imaginatzen du ni Microsoftek nahi duena zenen eta egunetaketekin ez dute konpontzen baizik eta berriro ere ez du hobetzen. Ez, orduan Windows amarrera pasatuta. Hori da kontua. Ni gauza bat esan nahi nuen Windowsari buruz. Ni gauza bat esan nahi nuen MKKN eri buruz. Merkatu eta kompetentziaren komisio nazionalari buruz. Eta zer? Berri bat daukagu gidoian honi buruz argitu dutelako duela gutxi ohar batean ze enpresa ordaindu behar duten zinemaren zergak, hau da Espainian zerga bat dago sinema Espainian egiten den sinema finantzatzeko eta enpresa audio ikusentzunezkoen enpresa batzuk ordaindu behar dituzte, baina hori ez da nik konkretuki orain komentatu nahi dudan. Berria baizik eta berria beste alde batetik doa, ez bakarrik zerga, eta zerga motak eta hori guztia baizik eta nor ordaindu behar duen. Espainiako eta Europako sinema finantzatzeko bete beharra ere badute. Hau da, zuk telebistan ikusten duzunean ez dakize kadena finantzatzen du pelikula hau. Hori ez dute egiten nahi dutelako. Baizik eta kuota edo kupo edo satitxo bat egin behar dutelako legea dela eta. Dena den, ni komentatu nahi nuen berria beste bat da. Aste honetan ere gobernuak atera duelako dekretu bat non argiteratzen duten kabinen konkurtsoa ez dela bete, hau da, ez da inor aurkeztu Espainia osoan zerbitzu unibertsalaren kabinen zerbitzua emateko. Ose, harritasun. Harritzen dago. Harritzen zaitu, badakit. Dena den, zerbitzua ematen jarraituko da, urrengo 2 urtetan, Telefonika emango duelako operadore dominante delako eta gauzaik guztiak, eta MKKNek gogoratu du haien iritziz kabinak kendu alditugula lehen bailen eta edozin lekutik. Agian Telefonikako museotik ez, bale? Bat hartzen dugu Telefonikako museora igo, hor Madrilen, Gran Bian dagoena, eta jazta.
eta zer gehiago. Baina, bueno, hori izan da, niri arreta ditu didan berria aste honetan. Zinemari buruz. Zinemari buruz? Nor ordaindu behar duen? Ni jakin nahi dut nor ordaindu behar duen? Orokorrean dauden ikus-entzunezko operagailu eta enpresa nagusiak. Hau da, adibidez RTV, edo adibidez Mediaset, edo adibidez A3 Media, orokorrean, baita ere Telefonika, Euskaltel taldea, baita ere Euskaltel Orange, taldea, Disney, History Channel, Filmin. Eta zer gertatzen da ez badute egiten, zeren badaude hainbat kupo hori ez dutena lortzen. Eta erantzun, nahiko simplea da, izunekin zenbaitetan amaitu duten legea betetzen ez duten entzat, zigor larriak daude. Gogoan dugu, DTS, Orange eta Multikanal Iberiari 2,2 milioi euroko zigorra esarri zitzaiela 2012 garren urtean. DTS esan duzu eta inork ez daki zer den DTS, Movistar Plus, Canal Plus, vale? Eta Multikanal esan duzu, eta Multikanal basikoki ordainketako telebistan emititzen diren kate talde bat da uste dut 6-8 kate dituztela ordainezko telebistan. Noski enpresa batzuk ezagunagoak dira beste batzuk baino. Dena den, badago bide bat ez ordaintzeko. Hau da, ia guztiak ordaindu behar dute, konkretuki 100%, baien diru sarreren 100% eta enpresa publikoa bada 106%. Bai, baina limite bat dago hortik eta baldintz bat daukate, adibidez Rakuten, Waki TV plataforma daukana eta Vodafone ez dute diru sarreren minimora heldu haien enpresa tamaina dela eta orduan ez dute ordaindu behar eta telebista hori elurreko telebista digitalaen abandonatuta dago telebista hori ere ez du ordaindu behar 2018an ez duelako ez pelikulak, ez telebistako pelikulak, ez telebistako seriak, dokumentalak edo animazio seriak emititu. Eta zer emititzen du? Doku-realitiak eta telebista programa kutrosoak estatu batuetatik erosten dituztenak. Bai, kutrosoak esan dut eta berriz esango du kutrosoak. Orduan hori da gutxi gora bera ordainketaren kontua. Badakigu zergen kontua azkenean guztioi berdintzen gaituela eta berdin da RTV, Mediaset edo Euskaltel izatea ordaindu behar dugula, ogasuna guztiok garelako. Ze polita geratu den, hau, ze klasikoa gainera, ze, kontemporanea ez, baina klasikoa, bueno, ze geratzen zaigu. Bueno, 20 minututxo daukagu programa bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun berriren bat, edo gauzatxo bat. Zuzara zuzendaria? Ez du berri horrela interesgarri bat ikusten. Orduan, uste dut gure ospakizunetara sartu algarela. Bai. Emai oso. Vale, orduan, claro, lehen partean komentatu dugu. 300. saiora helduko garela, 10 urte barkatu. 9 urte bete ditugu emisioan, 10. denboraldia egiten ari dugu denboraldi honetan zehar, urrengo urrian ospatuko dugu gure 10. Urte betetzea, eta hori guztia ospatzeko zerbait berezia egitea okurritu zaigu, iruditu zaigu azkenean, data importantea delako. Orduan, ataltxo bat egingo dugu. Atzera joango gara ataltxo horretan, eta, sintonia bat eta gauza batzuk prestatu ditugu horretarako. Entzun nahi dituzu? Berriro ere. Hamarkadan zehar. Ze ondo, ze polita, ze gora azten dugun hau, ez?
Bai, esandakoa atzerako kontaketa hori egingo dugu urrengo 10 saiotan, saio bakoitzarekin azken 10 urte hoiek, azken 10 denboraldi hoiek gogoratuko ditugu, 10 zehar murgilduko gara, eztabaida sortzeko baita ere 10 azkenean ezaigu oso argi geratu, 10 bat bukatu edo hasi. Gure 10 propioak dauzkagu. Gure 10 propioa gogoratuko dugu eta bueno, hori egingo dugu, urrengo 10 saiotan musika politonekin gainera. Polita geratu zegu, musika, sintonia, lokuzioa, guztia oso polita geratu zegu, baina edukia eman behar dugu. Zer moduz azten badu gure Remember modukoa, 2010 garren urtean, programaren hasiera, hor zu kontatu beharko duzu, nik ez nengoen momentu horretan, ze gogoratzen duzu 2010 garren urtean, burmuinetik zer pasatzen zaitu sarean zeharren lehenengo programak egin zenituenean. Bueno, eske gauza asko izan ziren urte horretan. Atzera botatzen badu pertsonalki, urte hori nahiko potente izan zen, aldaketa asko egon ziren hor haien artean. Programa honekin erlazioa daukatenak, adibidez nire lehenengo Euskal Enkonterra izan zen, Euskal Enkonter 18, Euskal Enkonter 17an Euskal Digitaleko kidei esker egon nintzen gutxi gora bera bizitan, baina azkenean ez nintzen geratu ekitaldiaren zerarekin, eta hurrengo urtean esan nuen, ni ekitaldia ezagutu nahi dut, eta Euskal Enkonterrera joan nintzen, ezagutzera zer zen hori eta zertan datzan ekitaldia. Hori izan zen nire 15 urte gizajoa nintzen, bai. 15 urte nituen, bai. Hori izan zen lehenen Euskal Enkonterra, eta horretan, ikusi nuen baita ere nola egiten ziren hor irrati programak eta zer egiten den baita ere komunikabideen arloan Euskal Enkonterrean, eta esan nuen kontxo, bere interesa, bere zera dauka. Entrevista bezala egingo dugu nahi baduzu jarri konfidentzian. Zergatik podcast bat? Ez que hau ez da podcast bat. Esaten dugu podcast bat dela, baina... Irrati programa nahi desuna. Zergatik irrati programa bat, irratia asko gustatzen zaidalako, lehenik eta behin. Irratia eta podcastaren mundua duela ja uste dut 2 urte ezagutzen 2 urte ez. Bai, gutxi gora bera. Ez, pizka gehiago. Ke 2 urte ez. Uste dut 5 zirela ja. Hasi nintzen podcastak entzuten, duela ja urte asko Euskalteleko konexioetan, segurtasuna beste kontzeptu bat zen, eta adibidez Apple iTuneseko biblioteka partekatu ahal zirela Euskalteleko sarean bertan, orduan ni halako batean ikusi nuen nola agertzen zen beste pertsona baten biblioteka partekatu da, eta hor agertzen zen 412 deitzen den podcast bat Apple buruz hitz egiten zuena, eta horretan santu nintzen podcasten munduan. Irratia ere asko gustatzen zait, betianik asko gustatzen zait. Ni gogoratzen dut, horrela nahiko atzera bota, duela urteia asko eta asko, Ramon García egiten zuen irrati saio bat .radion asteburuetan, igandeetan, eta ni ez nuen galtzen. Hori eta
los 40 principaleseko zerrenda. Uste dut, bai, larun, bueno... Del 40 al 1? Del 40 al 1 lehen, bai, larun batean, larun batean del 40 al 1 entzuten nuen, eta igandean Ramon Garziako programa, orduan. Claro, mix horrekin, bazkenean, ideia eta aukera aurrean jarri zenean, ideia hori, bueno, egiteko aukera izan nuen. Azkenean, ideia hori nahaztu zen edo forma gehiago hartu zuen Euskal Enkunterrean, Euskal Digitaleko jendearekin, bueno, ni esan nion bere momentuan Rafa Martinezi, oie, ideia bat daukat, euskerazko irrati saio bat egiteko, teknologiari buruzkoa, magazin formakoa, asteko berri buruz hitz egiten, eta bera esan zuen inkonsientzia guztiarekin, osea, ez zekien zertan sartzen ari zen, esan zuen, bai, egizu nahi duzuna. Orduan, hortik ja, udan zehar nire frogak eta bar egin nituen, hortik daude batzuk gordeta gainera, lehenengo frogan euskarazko saio batean erderazko elkarrizketa bat egin nuen. Hori ez da gertatu eta ez da gertatuko zarean zeharen ez daukarako zentzurik, osea, retarako 11 erratxa, gaztelaniazko 11 erratxa bideo daukazue, orduan, ez dauka zentzurik. Eta, bueno, azkenean frogak egiten eta bar, pizka bat forma bat eman nion, aldaketak egon dira urteetan zehar. Ze atalak zeuzkan lehenengo irratsaio hori? Berriak, entzulearen iruzkinak, eta jazta, agenda lehenengo momentutan ez zegoen, gero, osea, lehenengo momentutan, lehenengo agendak izan ziren programaren parte bat, bueno, berrien atalaren zati bat, eta gero ja, kendu, bueno, bai, bitan banatu nuen. Lehenengo denboraldian ere, laguntzaile batzuk egon ziren, baina, bueno, lehenengo ideia esen hori, lehenengo ideia zen, berria komentatzea. Eta horrekin ja, forma emanez, lehenengo saioa ireratu zen 2010ko urriaren 15ean. Eta gogoratzen duzu zein izan zen zure lehenengo berria? Hori ja artxibo historikoa da. Gainera, horretan... Ez dut inoiz froga egin, baina Spotify edo horrelako feedetan sartzen bagara, webgunean badago. Noiz arte joan algaitezke. Webgunean... Bukatzen bilatzen barkatu badut podcasta Spotify. Spotify ziurrenik ez. Ziurrenik ez? Zein agertuko da? Ez dugu horatzen egia esan da, baina webgunean badago artxibo historiko guztia eta eurrearen lehenengo... begiratu. Osea, 2010ko urriaren... 240. 240 atzeranik ezen dugun. Agian gehiago bengo dira, baina bueno. Bai. Gainera, gauzatxo bat gertatu zitzaidan, sarean zehar Euskal Digitalen konkretuki, igandeetan gaueko 10etan emititzen da, bere momentuan 2 ordutegi izaten nituelako, larun batetan, uste dut, guerdiko ordubietan edo horrelako zerbait, eta igandean, gaueko 10etan, beste saio bat sartu zen Euskal Digitaleko parrilan, eta larun bateko emisioak kendu zen, eta... Eta ja, igandekoa hortik onaino. Igandeetan gaueko 10etan. Hobeto gainera, larun batean programa ateratzeko batzutan saia zelako, orduan, bueno, igandean, hobeto. Atala huia bukatzeko zeren demoran hitz egiten, demora asko galgara. Bai. Zer esango zenioke podcast bat montatu nahi dezakeen edo zeini? Zer behar da?
inkonsientzia asko eta kompromisu asko. Hau da, lotza eta besten... Bai, baina coaching sesio hau bihurtu barik medioak. Baliabideak... Ze baliabide minimo emango zenioke? Dizke, azkenean, podcast bat egiteko. Baliabideak ez dira importanteak. Hau da, mikrofono bat badaukazu. Zure kalitatea gustatzen zaizu. Nire kalitatea gustatzen zait. Kudeatzea. Eta egia da baliabide gutxiekin gauzak egin aldirela, baina kalitatea ere nire etxat importantea. Norbaitek ikusten badu hemen YouTubeen bideo saio bat, ikusi dezake hemen nahiko baliabide txarrak ez direla. Ez dira. Baina azkenean ez da horrelako... Ez da estudio profesional bat. Ez da horrelako nahasmai behar eta horrelako mikrofono bat behar gauzatu ginak egiteko. Sarean zearen lehenengo bi denboraldiak grabatu ziren 6 euro kostatzen zituzten mikrofono eta kasko batekin, eta dena integratuta zegoen, eta jazta. Eta nahasmaia ez? Nahasmai barik. Gainera, Windows XP-arekin grabatzen duen, eta bere garaian PodProducer deitzen den aplikazioa bat bazegoen nahasketa zuzenean egiteko. Hau da, ni hitz egiten nuen eta musikaren volumena igo eta jaisteko aukera zegoen, eta horrekin egiten nuen guztia. Egia da, gaur egun kalitatea pizkat hobeagoa dela, eta PodProducer bezalako gauzak alde batera geratu direla, baina azkenean mamia bera da. Mikrofono bat ez oso berezia, mikrofono ondo entzuten den mikrofono batekin nahiko da, eta baina batez ere importanteena da ez izatea lotza. Hau da, idei bat martxan jartzea pizkat gehiagi pentsatu gabe, eta ez pentsatu eske ni ez dakit, ez dut egingo, guztiok hasi gara gauzak txarto egiten, eta ni egunero gauzak txarto egiten ditut, hemen astero hankasartzeak egiten ditu, baina ez da ezer gertatzen. Hori ez da arazoa, eta azkenean irratsaio bat edo podcast bat egitea prozesu bat da, eta lehenengo egunean ez dira gauzak ondo egiten, eta batez ere konpromesua. Hau da, nik kasu honetan nire hitza eman nuen irrati batekin, astean programa bat bidaltzeko, eta astean programa bat bidali nuen, eta de hecho ez lehenengoan baizik eta bigarren denboraldian 35 programa egin nituen, astero bat. Hau da, udako porrak alde batera utzita, beste guztia izan zen, astero programa bat. Hori da importantea, azkenean entzuleak erakartzeko, eta eduki hori, azkenean eduki hori maiz, entzuleak maiz izaten badu eduki hori ere gustatuko zaio, eta zure bere eguneroko bizitzan integratuko du zure irratsaioa, eta gustatuko zaio zure produktua kontsumitzea. Zure produktua. Bai, horrelako. Zure irratsaioa entzutea, edo zure podcasta entzutea. Uste dut atal hau barkatu hemen eteko dugula, eta gehiago jakingo dugula urrengo saioan, baina ere bukatu baino lehen esan beharko dugu baita ere entzuleak zati txiki bat izango dutela atal honetan, zen eta 300garren saioan saiatuko gara egiten hamarkada guztiaren top bat, eta horretarako zuen partea egin nahi baduzue, horrelako iradokizunak edo sugerentziak bota dituzue gure sare sozialetan, baita ere gogoratu zeintzuk dire gura kontaktuako erak. Kasu honetan gauza bat esango dizut, 2010 nire itzat geratuko da. Azkenean, bizitza, saio honen eta nire bizitza osaren momentu bat markatu behar badut, 2010
izango delako. Baina dena den atal honetan urrengo programako pizkatxuko nago egin behar badu. Egin behar dugu hau, jingle bat, eta... Bai, hobeto egingo dugu. Momentuz gogoratu infoabildua sarean zehar.eusen bidali alduzuela, eta baita ere hashtag bat jarriko dugula Twitterren amarkadan zehar. Amarkadan zehar. Hori da. Eta tituloan jarriko dugu hor ondo hori da, zuen ikusteko. Kasu honetan 2010ari buruz, baina beste historiako momentuei buruz azken hamarkadan gertatu direnak komentatu nahi badizkiguzue, hori mailbidez infoabildua sarean zer.eus, eta batez ere Twitterren egingo dugu hau, Twitterren hamarkadan zehar traola erabiliz, hau da traola hamarkadan zehar jarriz, zuen iradokizunak eta zuen esperientziak jasoko ditugu. Eta orain, ja, atal hau alde batera utzita oso serio geratu zaigu, komediara bueltatuko gara, komediara? Bai, komediara? Ez guztiz. Ez guztiz. Ez zu nahi zenuena. Badakizu ni nahi dudan musika ez dela agertu programa honetan. Eta hori oso ondo dago. Gutxienez programa bat jarri gabe. Emango didazu. Bat bakarrik. Bueno, titulol. Titulol. Jo, ezin duna Lady Gaga jarri. Bueno, titulol, zer daukagu? Aste honetan, konkretuki geratuko gara, badakizu Inigo, inoiz hitz egin dugula, teknologia lagungarria izan daitekela txirrindularientzat eta automobil gidarientzat zirkulazioa seguruagoa izan dadin, komentatu dugu nola den kotxe inteligenteak, eta baita ere trafiko zuzendaritza nagusiaren eskutik aplikazioa komentatu genuen pasaden astean, baina orain Fordek sortu duena asko gustatzen zaio, niri gutxienez literalki emojisen jaka bat delako. Bai, ikusi dut. Hau da, asmakizun hau helburu argia du, txerrindularien istripu kopurua murriztea, DGTaren arabera iaz 40 txerrindulari hil ziren istripu baten ondorioz, Espainian, 2018an baino 4 gehiago, eta Europan kopurua 2013 arte desente jeitzi bazerene urtean horrelako 2000 heriotza izaten jarraitzen du gutxi gora bera, eta Fordek uste du, bere jakak kopurua murrizten lagun dezakela. Orduan, jakaren atzealdean jarriko dituzte horrelako LED batzuk edo emojiak aurkezten dituztenak. Ondo, txarto, eskerrera, eskumera, intermitenteak. Azkenean, motxilaren gunean joan alden pantalla bezalako bat, eta pantalla horretan erakutsiko dira emoji batzuk, emoji hoiekin ikusteko, zer egin nahi duzun, edo haserre bazauden gidariak zerbait arraro egin baduen, edo... Momentuz, jak hau prototipo moduan dago bakarrik, diseinuan eta bere kanpaina Share the Road barruan atera dute, eta, ikusiko dugu nola garatzen duten ideia hau, eta azkenik merkatura ateratzen bada. Onaino, aste honetako titulol. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Eta honaino ere sarean zehar 280 izan dena, koronavirusari buruz hitz egin dugu, Windows 10 pasatu behar zaretela gogoratu dizuegu, eta 2010 birpasatu dugu 2 aste barru, bueltan egongo gara gauzatxo askorekin, eta 2011arekin. Baita Borja Arbosa, eskerrik asko, eta horrengora arte. Eskerrik asko Inigo, eta 10 programa geratzen dira irurenura etzeko, orduan urrengoan ja berriro ikusiko gara.
Hori da, berrikuspen teknikoan Mikel Carmona egonda, irratietan baita ere, produkzio eta teknikari talde horiek maite zaituztegu, eta baita ere, gure entzulei maite zaituztegu, ere, sekontxo. Gogoretzen dizuegu, zuen amarkadaren momentuak espero ditugula, gure emailan infobilduasareanzehar.eusen, baita sare sozialetan, amarkadaren, nola zen? Amarkaden zehar, trabola erabiliz, eta sareanzehar.eusen ere gaituzuela. Eskerrik asko eta hurrengo astera arte, agur!